Bermeoko udala Arraun Elkarteko gimnasioan lanak egiten hasi da. Hain zuzen ere, gimnasioko zabaia konpontzeko lanekin hasita daude, ezetasunen gaitik, azala altxatuta eta jausten zegoelako. Gainera, teatuan impermeabilizazio lanak ere egingo dira, ezetasunarekin dauden arazoak konpondu asmoz eta gimnasioko hormak ere margotuko dituzte. Arraun Elkartean lanak egiten dauden aste hauetarako irtenbide bat bilatu asmoz, San Pedro kofradiakoekin harremanetan jarri zirela aipatu du Xabier Ortuzar Butron kirol zinegotziak. Kofradia zaharra erabiltzeko baimena eman zutela nabarmenduta. Hala, joan den astean egin zen Arraun Elkarteko gimnasioan dauden makinen lekualdaketa eta hortaz, kofradia zaharrean izango dute gimnasioa 4-5 astetan, hau da, Arraun Elkarteko gimnasioan egiten ari diren lanak amaitu bitartean. Kirol zinegotziak azaldu du udal gobernura sartu zirenean, Arraun Elkartea konpontzeko eskaera asko izan zituztela. Orain arte, konponketa batzuk ere egin izan dituzte. Adibidez, sistema elektrikoa, ezetasunak, leiho batzuk, komunak eta txorrotak konpontzeko lanak egin dituzte. Denbora tarte horretan, udala zabaiaren azala altxatzen zegoela konturatu zen, eta aurten esku hartze hau burutzea ipini dute helburu modura. Gainera, aurrekontu parte hartzaileetan, Arraun Elkartean hobekuntza lanak egitearen proposamena, bigarren geratu zela azpimarratu dute.